Gaueko 11ak izateko 3 minutu falta diren honetan, lauterdikoaren ostean beti binakakoa hasten da eta gaur aurkeztu da Bilboko Bizkaia pilotalekuan binakako txapelketa nagusia aurtengoan ere 8 bikotek neurtuko dituzte indarrak elkarren aurka Aspetik 4 bikotek eta Baikotik beste 4 bikotek elkarren aurka 14 jardunalditan ligaxka formatuan jokatuko dute eta gero playoffak jokatuko dituzte eta azkenik finalerdietako ligaxkaren ostean finala jokatuko lukete. Horiek horrela, bikoteak aurkeztuko ditugu Asperei dagokionez, Peio Etxeberriak eta Zabaleta jokatuko dute batetik, Ezkurdiak eta Tolosak, Ezkurdia eta Tolosaren egia esan ez usteko adixamarra izan da, izan ere pentsatzen genuen Aspek bigarren urtez jarraian Altuna eta Tolosari aukera emango zietela lehen urtean Xabi Tolosari finalerdietan finala limurtzen ari zirela pasatakoaren ostean, baina Aspek berriro ere orain bi urte bezala Ezkurdia eta Tolosaren aldeko apustua egin du Altuna hirugarrena eta Martija, 2022. Urtean txapeldun izan zen bikotea, eta azkenik Elordi eta Arrezusta hau ere bikote berria izango litzatekeena. Baikori dagokionez, are ezusteko gehiago izan dira, izan ere Eri Jaka, Jon Mari Ezkurenarekin ipini dute hemen Baikok nabarmen bikote sendo bat osatu nahi izan du, Jakaren une gozoa baliatuz eta Mari Ezkurenaren ahala eta nagusitasuna, noski. Laso eta Aranguren, gero hitz egingo dugu, Laso eta Arangurenen sailkapeneko lekua aipatu ostean hitz egingo dugu Lasok esandakoari buruz, Laso gaurkoan egindako adierazpenei buruz. Peña eta Albizu 2021. Urtean finalista izan zen bikotea eta Artola eta Imaz hauek ere bikote izan ziren urteren batean. Beno, orain, beti egin ohi dugun bezala lehenengo postutik azken postura arte ikusten ditudanak edo esango ditut, eta bitartean bikoteen analisia egiten joango gara. Eta lehen postuan, Peio Etxeberriak eta Zabaletak osatzen duten bikotea ikusten dut. Alde batetik noski, Jose Javier Zabaleta ia beti txapelketa hasieran favoritotzat jo behar da. Ikeragarria da Jose Javier Zabaletak binakako txapelketetan duen erregulartasuna. Ez da joa bakarrik norgehiagoka guztietan ematen diona pilotari, norgehiagoka guztietan zean kazulo gutxi uzten dituen ikeragarria da, eta hori Peio Etxeberriak ikusiko dugu nola baliatzen duen. Peio Etxeberriarentzako gauza positiboa noski, lauterdiko txapelketa ikeragarria egin duela, ez? Finala kontutan hartzen ez badugu, gainontzeko norgehiagoketan asko jokatu du, ikusi da aurrera pauso bat ere eman duela heldutasunari dagokionez, orain askoz ere pilotariagoa da behar bada orain 2-3 urte baino, eta hori eta horrek noski bere alde jogatzen du eta horregatik atera daitezke favorito, baina bestalde ikusi behar da ea lehengo urtean Aitor Elordik Jose Javier Zabaletarekin jogatzen jakin zuen bezala eta egin zuen txapelketa ikusgarriaren ostean aurtengoan Peio Etxeberriak zer egiten duen. Bigarren, Jaka eta Mari Ezkurrenak osatzen duten bikotea ikusten dute. Egia da, Mari Ezkurrenak orain artean jokatu dituen binakako txapelketak irregulartasun handiarekin jokatu dituela. Ikusi besterik ez dago, Peñarekin lehen urtean jokatu zuenean zenolako irregulartasuna erakutsi zuen, eman bai, baina galdu ere gehitxo egiten du iruditzen zait binakako txapelketan, uda oso onak egiten ditu Jon Mari Ezkurrenak, baina binakako txapelgetan beti kosta egiten zaionaren sentsazioa daukat. Kontua kontu, Jaka esan dugun bezala sekulako momentuan dago, lauterdiko txapelketan finala limurtzen izan zen Lizartzarra, Jokin Altunaren aurka tanto baten faltan geratu zen final hori jokatzeko, baina errematean oso fin dabil eta Mari Ezkurrenak atzean dominatzen badu, Jakak aurrean ez du argatuko, eta nik uste logika hori erabili duela Baikok beste urte betez ere bikote lehiakor bat osatzeko. Hirugarren postuan Elordi eta Rezustak osatzen duten bikotea ikusten dut. Rezusta, bueno, ikusten ari gara, ez, pixkanaka behar bada ez dauka orain dela bizpairu urte zeukan kolpe hori, baina beti oso oso pilotari zuzena da eta gutxi galtzen duena.
eta horri gehitu behar zaio gainera erabat indar berrituta iritsiko den Aitor Elordi batekin jokatuko duela. Lauterdiko txapelketa ez da beretzako onena izan, zalantzari gabe, baina hori normala da, ez? Azkenean lesio batetik an itzulita jada Lauterdiko txapelketa jokatzen hasi zen Elordi, eta ez ziren beretzako baldintza errazenak, baina orain indar berrituta iritsiko da Binakako txapelketa honetara. Ahaztu, ezin da ahaztu, egungo aurrelari txapelduna dela, eta horrek ere zerbait esan nahi du noski. Eta Beñat Rezustarekin bikote oso indartsua osa dezaketela iruditzen zait, alde batetik Rezustak atzean asko kenduko duelako, eta gainera eutsi egingo diolako, eta beste alde batetik Elordik sekulako bizitasuna eta erritmoa sartu dezakeelako aurreko kuadroetan. Laugarren postuan, Artolak eta Imazek osatzen duten bikotea ikusten dut. Artola eta Imazek osatzen duten bikotea ona da, behar bada ez da kolpez eta teknikaz eta gehien nabarmenduko dena, alde batetik atzean Imazek baino kolpe biziagoa eta luzeagoa duten pilotariak badaudelako eta aurrean Artola baino teknika gehiago duten pilotariak ere, baina Artola eta Imazek zerbait baldin badaukate, bikote oso oso solidoa izan daitezkeela, bikote oso gogorra izan daiteke irabazteko. Alde batetik Artolak Lauterriko txapelketa honetan maila ona eman du, ez zuen norgehiagoka batengatik eta bi tanturengatik etzen finalerdietan sartu, Peñak irabazi ziolako, baina oso oso txapelketa ona egin zuen, gainera berriro ere txapelketan sartu dute bi urteren ostean, eta bueno, azkenean horrek ere motivazioa emango dio noski. Ander Imazek lehengo urtean Unai Lasorekin txapelketa oso zuzena egin zuen, momentu honean dago, gora eta gora datorren pilotaria da, bi final jokatu ditu, egungo atzelaria azpi txapelduna da, eta Iñaki Artola ba, berriro ere Binakako txapelketaren gosez iritsiko den beste pilotari bat, beraz, hori ere oso kontutan hartzekoa. Bosgarren postuan Ezkurdiak eta Tolosak osatzen duten bikotea ikusten dut. Egia esan, Xabi Tolosaren gan egon daitekeela gakoa esan daiteke, baina baita Joseba Ezkurdiaren gan. Izan ere, Joseba Ezkurdia badakigu, beretzako ez da Lauterdiko txapelketarik onena izan, ez da gutxiago ere, azkenean Salaberriari bai, irabazi egin zion, gero Peioren aurka galdu egin zuen, eta Jakaren aurka nahiko irudi eskasa eman da, ere galdu egin zuen. Beraz, lehengoan Bilboko Bizkaia pilotalekuan hasieran oso galduta ikusi genuen Joseba Ezkurdia, Zabaleta ere etzen bat ere ongi hasi, gero azkenerako norgehiagoka aurrera atera zuten Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka, baina Joseba Ezkurdia esan daiteke momentu nahiko irregularrean dagoela, baina hala ere bosgarren postuan mantenduko ditut hauek, batetik Xabi Tolosak lehen urtean erakutsi zuelako lehenengo fasean behintzat pilotari oso gogorra dela, honi tantoa egin behar zaiola, eta gainera aukera duenean pilota atzeratzen duela. Eta hor, noski Ezkurdiari batetik lan zikin asko egitea tokatuko zaio, baina aurrean erritmoa sartzen duenean beti oso kontutan hartzeko pilotaria da Joseba Ezkurdia. Seigarren postuan, bai, horixe. Zazpigarren postuan, Peña eta Albizu egia 2021 azpitxapeldun izan zirela, baina Jon Ander Albizu ez dut fin ikusten. Jon Ander Albizu ez dut fin ikusten, egia da Artolarekin orain aste batzuk Gasteizen partida zail bat aurrera atera zutela Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, baina hor Albizu ere etzen bat ere fin ibili. Peña ongi dago, baina ikusi beharko da. Hala ere iruditzen zait gainontzeko bikoteak hauen gainetik daudela. Eta azkenik Laso eta Aranguren. Laso eta Arangurenek, ba beno, azken finean, espero etzen bikote bat, aurten Baikok
Jaka ipini du Mari Ezkurrenarekin, teorian atzelari sendoenarekin, Peña ipini du Albizurekin, eta Laso eta Aranguren ba, pixka bat esan daiteke betetzeko bikotea edo izan dela. Hemen hasieran Larrazabalek eta Arangurenek jokatuko dute teoria meintzat eta benetan gainontzeko bikoteekin alderatuta ez dut bat ere hogeita bira, bikote lehiakorra bai, baina hogeita bira heltzeko bikotea ez dut ikusten. Eta horregatikan, ipiniko ditut azken postuan alde batetik Lasoren itzulera galdera ikurua delako, eta beste aldetik berriz, ba, Arangurenek gainontzeko atzelarien aurka sufritu egin dezakelako, ez? Lehen urtean egia da, jakak eta Arangurenek naiz eta azken postua eskuratu espero baino maila hobea eman zutela, ikusiko dugu ea urten Lasorekin, baina hemen gaurkoan ba, azpimarratu nahiko nuke Unai Lasok egin dituen adierazpenak ez direla egokiak izan, ez direla egokiak izan, iruditzen zait aurkari, barkatu, bikotea kasu honetan gutxietsi duela, hor, oski, denek ez ditugu egunero egun berdinak, denek ez ditugu une oro hitzak kontrolatzen, baina iruditzen zait Unai Lasok beste modu batean ere esan zitzakeela gauzak, gainera hori diot berez mutil zuzena delako, hizketa egokikoa, eta baina gaur ez da fin ibili alde horretatik Unai Laso. Beno, gaurkoan ligaxka honen zera egingo dugu, eta ligaxka amaitzean noski playoffen beste bideo bat, hala ere, kirolunean, jardunaldien aurrekoa, jardunaldien ondorengoa, jardunaldietan egunero jogatzen direnen norgehiagokak ere, horien denen analisia izango duzu hemen, bitartean ongi izan agur.